Bueno, Arabako Errioxan gaude, eskuernagan dugu upategi txiki bat, 8 hektarea eta erdi daukagu lur. Betidanik izan da upategi familiarra, txekoak lan egin izan dugu, Lorentxo, Semea eta Oskar. Eta hori, esan dudan moduan, familian pixkat senda jarraituz, ba, bidea jarraituz, ekologikoa etorkizuna dela pentsatzen dugu eta guztiz ados gaude, pixkat denok egin behar dugula klik hori ekologikora eta agroekologiara. Agroekologia da bizitza. Agroekologia da lana nola egiten duzun, kontutan hartzen baduzu zure ondokua eta zure inguru giroa. Agroekologia da zer jaten duzun, egunero. Esaten dute jaten duzuna politika egitea dela, eta niretzat egia da. Osea, zer jaten duzu? Inguruko produktua jate dituzu, badakizu norena den, nola ikostuta dauden, nola apur bat hori da niretzat, bizitza bera da. Azkenengo 8 urtetan Arabako Errioxan desagertu dira 400 upategi txiki. Desagertzen ari gara. Desagertzen ari da gainera gure nortasuna. Lur honek merezi duen lan egiteko modua. Turismoak asko irabazi du eta bai, nekazari txikiak asko galdu, ze. Hori, ba, bodega handiek horren nekazaria badaude, baina kontratauta. Eta horre ez duen irabazten nekazari, horrek irabazten duena da dirua jartzen duenak eta... Claro, oso zaila da gaur egun hemen, hauetariko gazte bat etortzia eta hemen lanean astea. Ba, ni etorri nintzen, aitak lurrak zituelako. Eta Julen eta Oskar daude, nik lurrak ditudalako. Baina ezin zara, ezin duzu erosi, guk ezin dugu erosi. Ordan guretzat oso importantea da gure txikitasuna, esaten duguna. Eta gurea kudeatzea. Lan egiten dugu bizitzeko. Ez gara bizi lanerako, ez dugu hau handitu nahi, daukagunarekin bizi gara, ondo pozik egiten dugu lan, gustora gatoz maztira, maztia zaintzen dugu, lurrak zaintzen ditugu, hori da, hortan ari gara orain gehien bat, lurrak berreskuratzen, regeneratzen, ze kriston matxakea egin zaio urte, azken urte hauetan. Uste dugu oso garrantzitsua dela jakinduria egunerokoa kontatzea. Kuban egon nintzen talde batekin, Euskal Herriko talde batekin, eta beraien filosofia ere zen kanpesino, kanpesino, kanpesina, kanpesina, kontatzearena. Osa, super, oso oso garrantzitsua, bilierak egiten zituzten, kontatzeko batak besteari nola hau bestia eta hurrengo. Ta hori da nire ustez hemen falta zaiguna. Ze betidanik nekazaria izan da oso individualista eta beretzako gorde, ondi ateratzen bazaio, beretzako gordetzen du. Ta, gure ustez hori kontatu behar da. Eta aberastu behar dugu denon artean, ez? Sentitzen gara baztertuak bezala. Bai. Bai, ez dago dirua eman dute, paske diru pila eman dute, baina guri ez zaigu ezer iritsi. Non gelditu da diru hori? Bai ez da bakarrik diru laguntza, azkenean hemen behar dena da politika orokor bat, integral bat, gurekin egon eta ez, a ber, zer da behar duzuena? Baina ez harriak jarri bidean denpora guztian ez.